Ni etorri naiz aurkeztera, probatu eta trebatu ikastaroa pixka bat nondik nora sortu zen, zergatik hartu genituen ikastaro hau horrela antolatzeko erabaki batzuk, eta zer helburu lortu nahi genituen, eta zer lortu dugun azkenean. Probatu eta trebatu ikastaroa da euskara online lantzeko ikastaro bat, eta model plataforman egiten da, horregatik gaude hemen. Eta dago prestatu euskaraz hitz egin eta idazten dutenentzat. Ez da euskaraz egiten ikasteko, euskaldunontzat da. Eta helburu nagusia dire batetik ohiko erabilera okerrak zuzentzea, eta bestetik, eta batez ere, askotan izaten ditugun zalantzak argitzeko orduan autonomo bihurtzea. Ze, hau nola da, horrela, ikasi dut bai, baina, hurrengoan beste zalantza baduan zer egin badut. Eta orduan, hori da pixka bat ikastaroaren helburua. Orduan orain joango naiz atzera, eta hasiko naiz ezartzen hasieratik nondik nora sortu den. Ni nator Elhuyarretik. Elhuyar da, Elhuyar sortu zen 1972an, zientzia eta euskara pixka bat bultzatzeko asmoarekin. Eta, 40 urte pasatuta gero, bere xedea berriro aztertu zuen, eta jarraitzen du, jarri dizuet xede berria zein den, eta bada hori, euskara zientzian, teknologian eta gizartean sendotzea besteak beste. Orduan, euskararen alorra eta gai batzuek lantzea beti daude oso gustatuta gure jardueran. Jarduera horiek egite ditugu, aholkularitzako unitate baten bidez, badago komunikazio zerbitzu bat, zientzia gaiekin lotutako komunikazioak eta asko egite dituena, badago zientziako unitate bat, baiten duena Teknopolis telebista saioa, unerteko jarrila irakasikoa, Elhuyarren aldizkaria eta bar, eta badago hizkuntza eta teknologiako beste sail bat, eta hortik nator ni. Orduan, Elhuyarreko zientzia eta teknologia sailean, egiten dire hiztegiak ezagutzen dituzute, lehengo paperezkoak, orain online daudenak, mugikorretako aplikazioak eta bar, lantzen dire korpusak eta horrelako gauzak ere bai, badago ikerketa eta garapeneko azpisail bat ere bai, jarri dizkizuet hor egiten diren gauza batzuen adibideak, eta horren barruan dago itzulpen zerbitzu bat, eta hortik nator ni. Baina itzulpen zerbitzuetan ez dire egiten bakarrikan itzulpenak. Egiten dire itzulpenak, itzulpen espezializatuak, zientzia eta teknologia gaiekin lotuta, egiten dire baita ere software eta aplikazioen lokalizazioak, baina egiten dire baita ere zuzenketak, beste batzuen materialenak, eta ez dakit adibidez unibertsitateko apunteak irakaslenak zuzentzen dire, eta gero zuzenketa horiekin agian egiten dire mintegi didaktikoak zertan nola hobeto ikusteko, ematen dire idazkuntza teknikoko klaseak, egiten dire mintegiak beste itzultzaile batzuekin, egiten dire lanbide heziketako materialak itzuli eta euskara sortzen direnak zuzendu. Orduan, ibiltzen gera leku askotan. Eta lan hori guztietan konturatu gera, badaudela hutsune asko euskaraz idaztera eta hitz egitera ohitua dagoen jendeak dauzkanak, eta askotan errepikatzen dire. Ez da hemen hau egite dute gaizki eta hemen hau dute zalantza. 190 berdina dira alde guztietan. Eta konturatu ginen gai horiek oso identifikatua genituela, beste gure barneko produkzioan aldizkariako testuak zuzentzen direnean, edo Elhuyarren barruan lan guztia euskaraz egiten da, eta hor sortzen den materialea zuzentzen denean, edo orkespen bat egiten dugunean ere, oso normala izaten da itzultzaile bat ikustea. Esan dut 1200 eta ez 1200. Eta horrelako gauzak. Orduan, material hori dena, zalantza hori denak, akatzoker arrunt hori denak bildua genituen, ikusten genuen horrekin zerbait egin beharra zegoela, bai barrura begira, gure barruko langileak horretan trebatu behar genituela, baina ikusten genuen baita ere kanpora joaten ginenean behin eta berriro rueda asmatzen ibili behar izaten genuela gai askotan. Eta bilatu behar genuela modu bat, pixka bat, gauza hori bera behin eta berriro ez sortzeko, baizik eta modu egoki batean lantzeko, baina esfuerzo hori hainbestetan egin beharri gabe. Izan esaten zuen Maitek,
25 urte zera matzala euskaltzaindiaren ez dakizte arau esplikatzen da hemen berdina da. Orduan, gu genuen gai bilduma bat, gure barne zuzenketetatik zetorrena, kanpoko zuzenketetatik zetorrena, komunikabideetan entzuten genituenak, kotxean zoaz lanera, eta hau esan dut. Edo horrelako gauzak, ikastaroak eta mintegiak ematen ditugunean sortzen zirenak, eta jendeak zuzenean galdetzen zizkigunak ere bai. Orduan, gai bilduma horrekin lortu nahi genuen lanabes bat koherentea eta baliagarria, baina, klaro, hau nahi dut, eta nola pasatzen naiz batetik bestera. Orduan, kontuan izan behar genuen hartzaileak askotarikoak zirela. Ez da, nik sortu behar dute ikastaro bat, halako adineko ikasleentzat eta punto. Ez, ni bauzkat barruan, langileak, gai batzutan trebatu behar dutena, baina batzuk adibidez oso maila altua dute eta beste batzuk apalagoa dute. Eta nik barne trebakuntzan erabili nahi dut, baina nire kanpoko ikastaroetan ere erabili nahi dut. Eta agian zergatik ez gure ikasgela birtualean jarri kanpora begira. Eta orduan, nola nahasten ziren hartzaile hori denak tresna bakar batean. Hori zen gauza bat, gero bestea, krisi garai honetan, baliabideak diren mugatuak. Orduan, altzen neurrian erabili nahi dituen, bagenituen baliabideak. Ezin genuen inbertsio handirik egin. Eta, kontuan hartu genituen erreferenteak eta jendea zertan zebilen, eta horlako lekutan ze ikusten dugun, eta bar. Eta horrekin, ondorioa izan zen, komeni zitzaigula Moodleko galdetegi bat sortzea. Zergatik, ikasgela virtuala, genuen ja, Elujarreia basoen Moodle plataforma bat, zerbitzari batean, ikastaro batzuekin, barruko ikastaro batzuek, eta kanpokoren bat, eta bar. Gaina Moodlek ematen duen aukera da, balio zigula barruko langileekin lan egiteko, eta kanpora, ez zigun mugatzen. Galdetegiak erabiltzeko beste arrazoi potolo bat izan ziren kategoriak. Aukera ematen zigun landu nahi genituen gaiak oso ondo sailkatzeko eta komeni zitzaigun bezala erabiltzeko. Bestea zen, galdera bankuaren sistema ere oso egokia zen, ze sortu genezaken banku bat hasieran, eta gero beharren arabera osatzen joan. Bai gu behar genituen kontuekin, eta bai beste norbaitek zerbait gairen bat bereziki lantzea eskatzen bazigun. Gero, asko gustatzen zitzaigun, asko hausazorkotasunarekin landu zitezkela gaiak, ze joera dugu gauzak buruz ikasteko, nik gai balantzen badut, ikuste ditut erantzunak badakit, hurrengoan errepikatzen du lorito bate bezala, baina testu ingurua pixka bat aldatzen zaidanean, eta hori nire lanean aplikatu behar dudanean, agian ja ez dut hain ondo menperatzen gaia. Eta, horixe, eta malgutasuna, galdetegiak, behin galdera banku bat izan ezkero, sortu daitezke galdetegiak momentuan komeni zaizunaren arabera. Eta orduan horraz eginen lanean. Eta lehenengo lana izan zen, gai bilduma kategoriatan sailkatzea. Orduan, azpigaiek izan behar zuten azki espezifikoak, guk ikusten badugun momentu batean, gai bat ja ondo menperatzen dela, kendu dezakegu galdetegitik, hor daude galderak, noizbait erabili nahi badugu, baina azpigai bat retiratzen dugun momentuan, ez dugu kentzen oraindik lantzeko dagoen gai bat. Adibidez, nik ikusten badut kopuru kantitate gaia, baina ondo erabiltzen dutela, eta inor ez dela nazten horrekin, edo anekdotikoa dela, kendu dezaket. Baina horrekin ez dut kentzen, ondoan dagoen beste gai bat, bagian oraindik lantzea eskatzen duen. Eta, hori izan zen, lehenengo lana, hemen ageri dire sailkapen batzuek, hor, patxi hemen dago eta badaki, hor dupuska batzuk, ziren gaiak sailkatzen. Eta gero, hurrengo lan potoloa izan zen, azpigai bakoitza hartu, eta erabakitzea ze lan motarekin landu nahi genuen, edo landu behar genuen gai hori. Orduan, erabili nituen gaiaren arabera bat edo beste, eta pasatuko ditut atxkarraskar, eta orduan, hurrengo gauza izan zen nola egin feedbacka, ze galdera bat erantzuten zenean,
hartzaileak jasotzen zuen, erantzun hau ez da zuzena, erantzun zuzena honela da, erantzun hau zuzena da, hau da horren azalpen teorikoa, baina beste bi galderak ez dakigu zuzenak diren edo ez. Orduan, hurrengoan berriro galdera hau ajetzen bazaio, badaki hau okerra dela, hau zuzena dela, baina beste biekin pentsatzen jarraitu behar du. Bale, hau jarriko dugu gero, Ez, bai, hori da. Orduan, gero, galdera hori denekin osatu behar genuen galdetegi bat, pixkat orekatua kontuan hartuta galderen zailtasuna, hemen dauzkazute ez ezaugarri kontuan hartu genituen galdetegi osatzeko orduan. Eta, kontua da galderari erantzun ondoren jasotzen genuela azalpena feedbackean, baina gu nahi genuen galderari erantzuteko orduan ere eskura izatea informazio hori. Orduan, informazio hori guztia glosategi batean dago, iturriak aipatuta eta barreta eta orduan, erantzuna bilatzen ari geranean, ikasten ari gera ze iturritara jo behar dugun beste zalantza baten aurrean. Eta joten ari gera pixkanaka autonomia lortzen, hori, horrelako egoeretan, geure kabuz ikasten joateko gero. Jazta. Bai, ez, jazta, bai. Eta hoize, foroa oso importantea da, ze, asko ikasten dugu beste azalpenak ematen ere, eta, esango dizuet, sortu genuela, hau, ez igual pixkat importantea, egon zen jendea esatezuna, baina oso erresa da. Eta esan genuen, orduan fallo badago ez da, inerresa. Eta egin genuen lehenengo ispilu moduko bat, sortu genuen galdetegia, bustita erantzun behar dena. Neri esaten dit, honen erantzun zuzena zein da, eta zuk esatezu hau edo hau, baina esan behar duzu ez oso seguru nago, edo ez nago bat ere seguru. Orduan esaten dut, ez nago seguro, baina ondo erantzun badut, ez dit puntu asko ematen. Baina esaten dut, ez, seguro nago. Eta gaizki erantzuten badut, egurra ematen dit. Orduan, honekin lortzen dena da, ikustea pixkat gure egoera hasierakoa zein den, non hartu behar dugun konfiantza, eta non ikasi behar dugun gaia. Eta adibidez, horixe, jarri dizuet adibide bat, ikusiko zuten nahi baduzete, baina, erantzun txar batekin lortzen duguna -2 puntu terdi negatiboak. Ispilua eta gero egiten dituguna dire, trebatze saio batzuk guzti gabe galdetegiari bueltaka gaiak ikasten, norbera badaki zer landu behar duen, non hartu behar duen konfiantza, foran daukagu beste ikaskideen babesa, eta probatuz, trebatzen joaten gera, autonomia idazten joaten gera, adibideak daude, eta orduan, egitura osoa ikastaroarena da hasierako ispilu bat, hasierako proba bat, esaten diguna zein den gure egoera momentu horretan, holako aumento handi badu eta oso gaizki agertzen gera, baina hor ikusten da non dugun zer landua. Trebatze saioetan lantzen dugu hori, eta bukaeran egiten da beste ispilutxo bat, eta ikusten da, ostras, ez dut. Eta animoak emate ditu. Eta azkeneko kontua, galdetegi hau berakin eta kategoria hau berakin, gure barne trebakuntzarako ez dugu erabiltzen ikastaro osoa, baizik eta erabiltzen ditugu pilulak. Joaten gera aldika gai bat lantzen. Orduan, material berak aukera ematen dizu, ez orain landuko dugu ehunekoak nola idatzi, 2 asteetan ari zea hori lantzen, eta hori desagertzen da, eta gero dator beste gauza bat, ez da ikastaro osoa egin beharrik. Orduan, oso malgua da eta oso ondo moldatzen da batera bestera, eta asmoa dugu, eta ari dire horretan, pilula biek gure ikaslea biztualdean horri hasierako horrian jartzeko. Hoxe. Eskerrik asko.